Kaixo, azken aste honetan fijatzen ibili naiz eta konturatu naiz euskarazko bideo askok ia ez dutela iruzkinik jasotzen. Hasieran uste nun nire gauza bakarrik zala, tximas, nire edukiak ez dituela normalean iruzkin asko izaten, eta horregatik zala, ez, nire pertzepzioa hortik zijoala. Eta nintzen fijatzen beste kanaletan. Eta atentzio asko dituzian zerbait izan zen, ikusi nula EITB-ren hainbat kontuk zituztela bideo asko zer iruzkinekin. Ez da iruzkinik ez izatea problema bat dela berez. Kontua zertarako arian sortzen edukia. Edo, espezifikoki, ni zertarako ari nahi sortzen edukia. Ni sortzen ari nahi edukia, gustatzen zaitelako, baina B, euskarentzako espazioak sortzeko. Euskarentzako espazioak nahi baituzu sortu interneten, iruzkinek inporta behar dizute. Ez ego kontu batengatik, baizik eta eragiteko gaitasun aldetik, bale? Neri interesatzen zait, alik eta jende gehienek interaktuatzea euskarazko edukiarekin, euskarazko edukia hasteko sortzen diskursoak, euskarazko edukia hasteko sortzen mundu ikuskera bat, euskarazko edukia hasteko errealitate bat sortzen, ez? Orduan, zentzu horretan, interesgarri iruditzen zait, fijatzea horretan, eta sustatzea hori. Pentsatzen baldin badago pixka bat, horrela, TikToken bideo bat igotzen dugunean, bideo horri ematen zaio zabalpen bat, ez? Zabalpen horren erantzunaren arabera, zabalpen gehiago emango zaio edo gutxiago emango zaio, edo bintzetoria teoria. Orduan, euskarazko bideoak egiten ditugunean, askotan, edo ez dute iruzkinik, edo iruzkinak hizkuntzaren ingurukoak dira, batzuk izan daitezke ze polita euskera, zenbat gustatuko, gazteleraz dena, zenbat gustatuko litzadaken hizkuntza hori ulertzea. Esaten ari zena da, iristen ari zaizun bideoa ez duzuela ulertzen, eta ez da inolako interakziorik sortzen gaiaren beraren inguruan. Orduan, bideoa gindura dago denbora bat hor jartzen, eta sortzen duen reakziotik ezer, ez da gai horretaz hitz egitera bideratua. Beste fenomeno bat da batzutan iruzkinak diala negatiboak. Izan hizkeragatik, izan eske erabili ezun euskera ez da zuzena, bale oso ondo, jende gutxiago sortzen euskeraz, ez zait iruditzen, ez momentua danik, ez modua danik, hitz hau gaizki esan dezu esateko. Ez da lekua. Nahi balin baduzu hortik jo, egin dezakezu zuk edukia, nola hitz egin euskaraz hobeto. Ez jun besteen edukia gutxiestera, baizik eta zuk sortu edukia, euskaraz hobeto hitz egitearen inguruan. Eta ematen tipak jendeak hobeto hitz egin dezan. Hori da modu bat. Horrekin egiten dituzu bi gauza. Bat, arazo real bat planteatzen duzu eta soluzio bat ematen diozu, eta bigarna, eduki euskara sortzen duzu, eta beraz jende askoz gehiago ikus dezake euskarazko edukia. Eta hori guai dago, eta dena gaude horrekin ados. Behar dugu jendea sortuko duna edukia ultra nitxozkoa, super nitxozkoa. En plan, kostatuko zaizuna ezagutzen bi pertsona Euskal Herrian horri buruz interesa dutenak. Hori behar dugu. Zergatik behar dugu hori. Hori alako modu bakarra, nire ustez, bat, errealitate berriak sortzeko, eta bi, saretzeko, gaur egun euskaraz dakin, baino bere interesak representatuak ez daudela sentitzen duen jendea. Jartzen bada jendea eduki superminoritariak egiten, horrek ematen dio dimentsio bat gure komunitateari, sortu nahi dugun komunitateari, edo zer kabitzarena. Orduan, super garrantzitsua da, oso beharrezkoa da, beste lekutan egiten dian, beste hizkuntzetan egiten dian gozak alkatza, hori oso beharrezkoa, ni ez naiz inoiz horren kontra mintzatuko.
Baina, baitare behar dugu, gure gauza superespezifikoak dianak landuko ditun jendea, baitare behar dugu, gure gauza superespezifikoak ez izan dare, superespezifikoak dian gauzak landuko ditun jendea, eta bagian, interes bat, inglesez bizi duna, aurkitzea espazio bat, lehengo, sentitzeko euskeraz bizi daitekela espazio hori. Gero ia bizi edo ez, hori geroko gauza da, baina hori iruditzen zait oso garrantzitsua dela. Eta honekin guztiarekin zer esan nahi dut? Bueno, gauza asko. Honestamente, gauza asko. Atzo ikusi nuen informazioa pantailaldiari buruz. Euskaraldiarekin batera joan, edo gutxi gora bera batera joan kanpaina bada, eta kanpaina horren helburua pantailetan ere euskaraz bizitzea. Orduan, batzen badezu hori guztia, esan deten guztia, gauza asko diala, badakit. Nire planteamentua da. Eta aurre lanketa bezala, pantailaldirako aurre lanketa bezala, hasten balin bagea dinamika bat bultzatzen, zeinean euskeraz ikuste ditugun TikTok guztiei, komentarioak egiten dizkiegun, euskaraz ikuste ditugun TikTok guztiei, elkarbanetzeko botei ematen diogun, eta horrela, saiatzen gea ikusgarritasune ematen artifizialki, bestela inolaz ere ikusgarritasune eukiko zeluketen gauzei. Zen, claro, jendeak bilatzen badu interesatzen zaiona, baina gure helburua da interesatu altzaizuna beste hizkuntza batean topa ezakezula erakustea, orduan iruditzen zait garrantzitsua hastea kontzienteki babesten eta bultzatzen jendearen edukia. Euskeraz dago lagunduko izu zabaltzen. Ez da nire interesekoa berdin dit. Zer da gertatu altzaizun okerrena? Euskarazko eduki gehiago iristea zure fidera? Hori da nahi dugunez.